Bueno, liburu honetan protagonistak Gorka eta Anaia, aita alabak dira, afaltzeko orduan, Faribia prest da honian aita hastenean eskatzen jasotzeko gauzak, etxe askotan gehienetan sortzen dien iskanbila, irudikatzeu, eta azken finean, bai guraso zenbela ben edo zeinen, gatazkako representazioa bat izango litzake, eta jirafak berriz, kirak bitartekari lan egiteu, laguntzeko pixka bat argitzen, gertatzen nahi zaien, eta bere entzuteko kapazidadeekin laguntzen konponbide bat bilatzen egoera horrei. Nik uste ipuinak askotan umeekin erlazionatzen dugu, baina ipuinak orokorrean ere mezu desente eukitzea ditu, orokorrean helduontzako ere oso baliagarri dienak, eta liburu hau ere hortik zuzendu dut, ezta. Umei beira aldi berean, bai 4-5 urtekoentzako nik eskatuko nuke lehendabizi gurasoak irakurtzea, eta pixka bat simplifikatzea edo saldi batzuk ebitatzea edo aukeratzea, jarraipen bat eman laikelako, pixkat motzean eta sentzillo egiteko moduan, baina ume bakoitzaren kapazitateen arabera izango zen eta hortik aurrean nahi den danontzako. Hizkuntzen kontua aurreko 2 liburuak elkarrekin hasi eta jirafa hizkuntza ere hasieratikan 2 hizkuntzatan egin ditut, euskera eta gaztelera, eta orduan hemen ez naukan zalantzekan, horrela planteauko nula. Eta azken momentuko kontu bat izan da katalana ateatzea. Gizon bezala izeba bate daukat Katalunian bizi dana, eta berak laguntzei baita ere itzulpen, gaztelerako itzulpenean daula, eta berak pixkat amua botazian. Eta ikusi nun zentzua zeukala batez ere, ilustratzailea ere Marta Fontana, katalana izanik eta esan nun, basatik ganez, igual honek merezi du, katalana ere salto bat egitea, eta hortik sortu da, 3 hizkuntzatan egitearen kontua. Ustekabeko deskubrimentu bat izan da, Marta, ez nuen ezautzen, eta lagun baten bitartez, komentau nionian ipuinak inain nintzala, eta ilustratzaileak eta aukera unaian, santzian, ni badakat bat, eta izkipia bat gustatuko zaizu, eta seguru no? Eta seguru, pasa, kontaktua, eta zenitzen bere lana pixkat usmeatzen, eta zonen, bai, badauka zerbait, eta harremanetan jarri nintzenean, izan da oso prozesu erraxa, berarekin lan egitea, eta, mantziskan lehendabiziko borradoretan oso garbi ikusi nun, ez nuela beste inune bilatzen ibili beharrikan, ze oso ondo harraponzun ipuinean nire mezua, saldu nahi nuna, eta, nahi marabilauta utzi nauz, eta ipuin baten ikusten ilustrazioak ere badula, ez da, pixu handi bat, eta, ilustrazioak nahi asko guztu zaizkit, eta izugarrizko lana egin du, eta benetan asko aberaztu ipuina bai.